Zubizarre ikastolako 6. mailako ikaslea gara eta azoka solidario bat egin dugu. Proiektu honetan besteen larruan jartzen ikasi dugu eta arrazoi ezberdinengatik hainbat pertsonak bizi dituzten egoera ahulak gureak balira bezala sentitzeko balio izan digu. Hasteko ikasi dugu herri berean ez garela guztiok berdin bizi, eta besteen bizitza hobetzeko zerbait egin dezakegula frogatu nahi dugu. Ezinbestekoa da guztion inplikazioa. Denona da gizarte arazoa eta denok izan behar dugu arazo horren konponbidearen protagonistak. Laguntza emateko asmoz egin dugu azoka solidarioa. Eta hemen bildutako dirua denon artin elkarteari helaraziko diogu. Elkarte honek hilean egunde 50 familiei janaria ematen laguntzen die. Izugarria iruditu zaigu elkarte honek egiten duen lana. Besterik gabe hauxe izan da guztia. Eskerrik asko parte hartu duzuen guztioi.